pekatari. Gaur, Aset Etxebizitza Sindikatua. Arratsaldeon entzuliok, bagatoz beste behin. Arratsaldeon. Bagatoz beste behin gure sesiño favorituaz, gure Aitor Pekatari elkarrizketa tarte honekin. Eta gaurkoen sorpresatxo bat dekogu, guri beretan ilusio asko egin dozkun elkarrizketa bat ekarri dugu, zuentzako entzuliontzako, uste dugu oso nabarmena izango dela. Así que bueno, beste barik, arratsaldeon, Aset Etxebizitza Sindikatuko kidie, gor zauz? Kaixo, bai, arratsaldeon. Hau, arratsaldeon. A ber, lehenengo eta behin nik uste entzuliek apur bat kontestuen ipinteko, ze askok eta askok eguele ez dabe jakingo nortzu zarien osei berretzen dozuen, eta labur-labur, zer da Aset Etxebizitza Sindikatue? Vale, bueno, bai, Aset Etxebizitza Sindikatu bat da, lan egiten duena Bilbosarrean, Aldezarrean eta San Franciscoko auzoetan, eta, bueno, lan egiten dugu etxebizitzarekin lotura duten arazoei, ustez individualak direnak, irten dire kolektiboak ematen, ez? Autodefentsa eta klase elkartasunaren bitartez. Eta, bueno, beti esaten dugu, etxebizitza sindikatu bat garen arren, ez dugula etxebizitza helburu moduan ulertzen, osea, ez dugu etxebizitzaren aldeko borroka sektorial moduan ulertzen, zoik, baizik eta aukera moduan edo arrakala moduan, gure auzoetatik edo territorietatik, klase borroka auspotzeko. Ondo, bueno, definizio labur moduen ordeku, entzuliek eta ulertzeko. Eta, bueno, jarraitzeko apur bat, testu inguru egaz eta apur bat ulertzeko beto, entzuliek beto ulertzeko zer dan etxebizitza sindikatu hau, zuen Aset elkarte hau. Zelan sortu zen, nos, ze taldek edo apur bat testu inguruen kokatzeko? Bale, bueno, Aset sindikatu bera konfinamendu garaian sortu zen, pandemiaren lehenengo hilabete horietan, baina beti esaten dugu etxebizitzaren arazoa, ez dela berria gurean, ja urteak eta inkluso hamarkadak dara matzatela horretan, bueno, eta jende asko ere lanean horren kontra. Eta, bueno, auzoan bat zegoen jende bat, auzo eta herri botereari buruz hausnartzen egon ginenok, eta denbora bat generamanok, autodefentsa mekanismo lan integralago bat martzan jartzen saiatzen, eta, bueno, horri bueltak ematen ari ginela, batean pandemia aldu zen, ez? Eta ikusi genuen, alde batetik, etxe bizitzak, nola beteko zentraltasun hartuko zuela krisialdi honetan, eta bestetik, jendea etxetik botatzen hasiko zirela, hurbileko jendea inkluso, eta auzoan ez genuela inolako tresnarik behar material horiei erantzuteko, ez? Eta orduan ikuspegi integral hori galdu gabe, erabaki genuen martzan jartzea etxe bizitza sindikatua. Eta batez behiuel, babesa eta mot dotzezue etxe gabetze egoeran dausen personalita holan? Bueno, guk sindikatuan parte hartzen dugu, bai militante moduan hurbildu garenok, eta bai kaltetu moduan etorri direnak, orduan alde batetik kasu konkreto erantzuten diogu, ez? Etxebizitzarekin arazoak dituen jendea sindikatura hurbiltzen da, eta arazo horietatik gatazka konkretuak abiatzen ditugu, ez? Momentu honetan adibidez, kasu ezberdinak ditugu pilpilean, horietariko batzuk etxegabetze datak badituzte ezarrita, esan duzuen moduan, baina beste askok ez. Eta, bueno, sindikatuko egunerotekotasuneko lanean, gatazka hauetan eskalatzen joatea da, kasu bakoitzean zehaztu den helburuari erantzun bat emateko, baina guztietan ez da berdina. Oso ondo. Eta gaurkotasunera apur bat pasaute, zuen kontestu hobeto ezagutzeko, gaur egun, oin bertan, ze proiektu deko zuez esku hartien, o ze proiektu deko zuez martxan? Bale, bueno, balde batetik ditugu hori, egunerokotasuneko lana direla kasuak, sindikatura kaltetu moduan hurbiltzen direnen kasuei irtenbide bat ematea, baina gero bai esatea kasu zehatzetatik haratago beste lan bat egiten dugula, ez garela honetara mugatzen, ez? Eta lan politiko bat dagoela horren atzean. Eta, bueno, adibidez aurten, formakuntza espazio ezberdinak ditugu, tartean militantzia eskola bat, bai militanteen formakuntza bermatzeko, baina baita ere kaltetu moduan iritzi direnak, politizazio prozesu bat eman alizateko. Eta, bueno, netaz gainere, aurten bultzada bat emango diogu Asetu herribiltegiari, hau da, tipo almazen popular, banko de alimentos... Batzeko, janariz eta batzeko, eta gero jentieri banatu alizeteko, ez da?
Hori da, momentuz ez dugu zabaldu, sindikatuko kideentzako da, ikusi genuen zelan sindikatura hurbiltzen zirenak eta etxebizitzarekin arazoa zituzten gehienek ere, biztako beste arlo askotan zitutzen arazoak, adibidez elikadurarekin, ze beti esaten dugu que lo último que dejas de pagar es el alquiler. O sea, hay gente que elige entre comer y pagar el alquiler, eta orduan apur bat erantzuna gero eta integralagoa izateko erabaki genuen azetu herribiltegia martxan jartzea. Da, elikadura bankua eta oinarrizko produktuena. Eta, horten bai bultzada bat eman nahi diogu, momentuz bakarrik sindikatuko kideentzako da, baina zabaldu nahi dugu kanpora ere, eta horretan gabiz. Eta horretaz gain, duela hilabete inguru Arrakala 2 aurkeztu genuen, Alde Zaharrean birjabitu genuen espazio bat, eta, atontzen gabiz ere, asmoa da sindikatuko egoitza politikoa izatea, bertan azetu herribiltegiko espazio ere izatea, eta etorkizunean etxegabetuak izango diren kideentzako larrialdizko etxe bizitza bat izatea. Jose politi, auzotik eta auzuen beharretara egokitzi eta horretarako borrokan oso politi. Eta Arrakala espazizua aipatu dozu, eta horren inguruen galdetu gure dutzugun, hau Arrakala 2 da berez, ez da espazizue? Honek esan gure dau, harinautik Arrakala 1 edo egondala. Zer pasau zan hor, zer proiektu zan da, zer gertatu zan asunto horrekin? Gutxi iraun zuen, hilabete inguru, baina existitu zen, bai. Hori, Etxebarrietan haien plazan zegoen espazio bat zen, zazpikatu gaztetzeare izan zen, eta desagerlojatua izan zena, eta, bai. Egon zan, 15 urte utzik, duela 15 urte, zazpikatu gaztetzea izan zen, iraun zuen beste hilabete, desalojatu zuten, beste 15 urte egon da utzik, okupatu genuen, eta hilabete iraun zuen ere, eta orain sorpresa utzik dago berriro. Utzik dago barriro, ez da? Eta, oin prozesu judiziala duela hilabete inguru hasi zen, oraindik ere deklarazio gehiago geratzen dira, eta, luzerako doala ematen du, desalojostean, ulertu genuen azan, azpiegitura hori beharrezkoa genuela sindikatuko lan aurrera eramateko, eta orduan, beste espazio bat birjabetzea erabaki. Orduen Arrakala 1 esan daigun, horren helburue, oin Arrakala 2 dekon helburu bardine esan, ez? Espazio bat bertan antolatzeko eta zuen proiektuek aurrera eraman analizeteko, ez da? Hori da, ez da sujeto politiko bat, baizik eta azpiegitura bat sindikatuaren lana aurrera eramateko. Ondo. Eta gero galdetu gure notzun, hori, desalojuek eta okin jozuez, gehizinak uste Bilboko udalan partez, o Eusko Jaurlaritzan partez, boterien partetik, eta harremanetan zentra gure dugu, hori, izue peigerriko zue, ez? Zede ezberdin jasun ikusten duzue, zuek hau zuen o asamblaetan zauzien gentien arteko harremana, eta udalan arteko harremana, zede ezberdin jasun ikusten duzue, ez? Hauzoko gentie eta udalagazdeko zuen harremanen artien. Guk bete esaten dugu, azkenean azeten parte hartzen dugun guztiok, bai militanteak, baina baita ere kaltetuak, kideak gara, ez dugu asistentzialismoa egiten, ez dugu karitatean sinesten, eta gure proiektu azkenean klase elkartasunean oinarritzen da, ez? Eta gure helburu nagusia, hori, araz individualak kolektiboki erantzutea, baina baita ere politizatzea, ez? Eta helburu nagusiena ez da horren beste, bai badela, etxe bizitzaren arazoari erantzutea, baina horren atzean dago komunitate politikoa zabaltzearen helburua, ez? Eta orduan, alde batetik hori da, bestea udalarekiko, orain arte topatu garenetan argi geratu da interesak guztiz kontrajarriak izan direla, ez? Elkarri ikusi dugu desalojoetan, etxegabetuetan, jaso dugun errepresioan, eta beti alde antagonikoetan, eta ez bakarrik udala baizik eta instituzio publikoak. Esan duzun moduan, aurrean topatu dugun etzai bat, izan dira udal etxe bizitzak, ez? Orduan uste dugu, bardura bat dugula bolako instituzioek, bai udaletxe bizitzak eta bai zerbitzu sozialek, hausnartzeko, iaulako instituzioek auzo proletarioetan duten paperaz, telita. Bai, azkenien inguruko eta gure auzoko eta herrizetako problematika eta konpontzeko onena gurartien batuz bestigaz esteko guzereginik. Da, ja gure elkarrezketatzue amaitzen juteko azken galderatzua bota gurotzut gure galdera izarra baino hori hau.
Da, zelan ikusten duzu zuen burue, etorkizunerako ze helburu deko zuez, ez dakit, emetik eta urte batzutara? Ze helburu ikusten duzu o ze lan hildo? Bueno, epe laburrera sindikatuko lana egonkortzea, ze badiru gauza asko gertatu dira azken urtean, baina gure ibilbidea oso laburra da, eta urte bete terdi daramagu lanean, orduan lehenengo helburua da, apostu hau egonkortzea eta komunitate hori zabalduz eta egonkortuz joatea, eta horten horretarako formakuntzagatik egin dugu apostua, eta gero epertain luzera, iraukagu lapur bate asmoa, herri mugimenduaren espresio batzuk, izan duten kortoplazismo horrekin apurtzea, ez, apurtzeko, eta benetan epe luzerako estrategia bat marraztea. Eta alde batetik asmoa da lokalismoarekin apurtzea, gu beti izaten dugu, auzoan egiten dugu lan eta auzotik, baina gure apostua ez dela apostu lokalista bat, eta horregatik uste dugu zaretze irautzaile bat sortzen joan behar garela, ez, eta lehenengo pausoak eman ditugu, eta bestetik komentatu duguna sektorialismoarekin apurtzea, ez, gurea etxe bizitzaren borroka da, baina ez dugu lertzen borroka sektorial moduan, ez? Eta uste dugu, zaretzeak eman behar direlale, langile mugimenduaren espresio ezberdinak artikulatuz. Vale, eta azken galderatxo bat behai, oin okurri batela sobre la marcha, personaren batek, ez dakit, hainbat problematiko kinal dauzenak edo problematikarik estekonak, o dana dalako batek, persona batek zuegaz harremanetan ipini gure badau, edo zuegaz edo zer konsulta gure badau, ez dakit, zelan ipini alda zuegaz kontaktuen, sare sozialetatik, telefonoz, arrakalara hurbildu? Hori da, guztietatik telefono bat daukagu eta normalean kasu asko lan iristen dira, sare sozialak ere, eta gero, arrakalatik pasa, edo auzotik, edo elboka-boka ere funtzionatzen du, baina, telefonoa daukagu, gure sare sozial guztietan dago apuntatuta, ez dakit buruz, así que ezin dizuet orain esan. Tranquil, guri bardine pastainakot. Baina, aukerak badaude. Si alguien nos quiere encontrar, nos encontrará. Hori. Eta, oin arte isilik egonaz, baina medator, azkenengo galdera isierra. Gure konfesionarioko galdera apresiatuena, Ander. Bai, eta ez dakit presto egingo duzun, baina hemen aitortza gelan zauz, gure abadetxeko abadien ofizinan, aitortza gelan. Eta zein da aitortu ez duzun, eta guri kontetako modoko dan azkenengo edo buruen dagozun pekatutxue. Azken momentuan enteratu naiz galdera honetaz, eta egia esan, pentsatzen, delitu baten bat bai egiten dugula noizean behin, baina pekatu gutxi, honegiak gara. Baina, Baten bat egongo da hor. Baten bat, bai. Holan barregarri bat kontatzearen, gertatu zitzaigun pasaden kurtzoan, ez dakit entera zineten, seguro baiet, desokupa aldezarrera iritziko zela iragarri zutenean, egon zen azte bete sindikatuko kide gehienok apur bat engantzatuta egon ginela desokupako Instagramera. Ja gustau eta gana, Hori ez, baina hori konturatu arte, hostia, a ver, igual les estamos haciendo el juego, venga, ya, bloquear, danok, baina bai, gertatu zen. Ondo, bentset, etxaila nundi da bilen jaketxeko bada, parkatu dute zauzie. Vale. Así que, oso ondo, eskerrik asko benetan, guretzako itxelesko plazerra da zuen moduko elkarte bat edo auzo elkarte bat gurien eukitxe, gure entzuliepe jaketxeko zelan ekin dozuen eta ideia hartzen juteko, benetan ekin dozuen bierra oso nabarmena dela eta aitortzekue, así que, beste barik, eskerrik asko, laixi erratioetara etortiarren eta aurrengo baten begongo gara. Zuei, mi esker. Venga, agur.